Kaixo, ongi etorri Amaika Telebistako txukuntzenen saiora edo txukuntzaileen txokora. Ni Maitan Ormazabal Arzabal naiz, antolatzaile profesionala, eta hementxe izango nauzue astero antolaketa eta ordenaren inguruko irizpide, adibide eta gako ezberdinak emateko. Gaurko saioaren titulua, kaxak, kaxak, kaxak. Haze festa kaxena, ez da? Batzuentzako kaxak dena konpontzen dutenak dira. Berdin dio askotan zer sartzen den barruan, baina nolabait ere desordena ordenatzeko modurik errezena, kaxa bat hartu eta barruan guztia sartzea da. Beste batzuentzat berriz, kaxak modu ordenatuan erabilita, hau da kaxa bakoitza gauza baterako eta ordenean mantentzea erraza. Eta bada beste talde bat, dagoeneko pentsatzen ari dena. Zer egiten ari da horren beste kaxekin? Benetan, kaxak? Bai, kaxak. Kaxak antolaketan eta ordenean mantentzeko benetan baliagarriak izango zaizkigu eta ikusten dezuen moduan kaxa ugari daude. Gogoratzen zerate nola aurreko saioetan barruko arropa tolesten ibiltzen nintzen eta bertan ere nola esaten nizuen hauek gerora jasotzeko kaxatxo txikietan gordeko genituela? Bai, zergatikan, besteak beste, aldez aurretikako antolaketa behin tolestu ondoren, gauza bakoitza kaxa batean sartuko degulako. Bularretakoak batetik, kuleroak bestetik, galtzerdiak bestetik. Zertarako dira orduan kasu horretan kaxak lagungarri? Ba, esan bezala, aldez aurretikako antolaketa hori eusteko, bai, kuleroak batetik, galtzerdia bestetik, bularretakoak bestetik, eta bestetikan, kaxoiak irikitzen ditugunean, azkenean kaxoiak elementu mobilak edo mugikorrak direnez, kaxarik jarriko ez bagenu, beraien artean nahastu egingo lirateke, eta ordena mantentzea askoz zailagoa izango litzateke. Gainera, kaxen gai hau ekarri dizue, tolestaketa vertikalarekin erlazio zuzena daukalako. Azken finean, esaten izuen, ba, tolestaketa vertikala bereziki kaxoietan erabiltzen genuelako, eta zer dira kaxoiak kaxa handiak ez badira. Baina noski, ikusten dituzuen kaxa guzti hauekin ere, zein kaxa erabili kasu bakoitzean. Denak dira erabilgarri edo zein kasutan, edo zerbait eduki behar dugu kontutan. Kaxak aukeratzerako orduan, hiru gauza eduki beharko ditugu kontutan. Batetik, neurria, luzera, altuerak, sakonerak, bestetikan materiala, zeratako materialez dagoen egina, eta zertarako erabiliko dugun, hau da, honen erabilera. Beraz, egin barreko lehenengo gauza, daukagun espazio hori neurtzea izango da, eta horren arabera kaxa bat edo bestea aukeratzea. Adibide gisa, kaxoi batean gertatzen dana kontatuko dizuet. Azken finean, aurrez esan dizuedan bezala, arropa txikia edo barruko arropa hori kaxetan sartzerako orduan, kaxoiaren sakonera begiratuko dugu. Demagun hau 15 cm-koa dela. Kaxak nahita ez 15 baino gutxiago izan beharko lukete. Adibidez, 11 cm-koa. Baina kaxa hoien barruan kuleroak edo galtzerdiak sartzen baldin baditugu, 10 ere handiegi geratuko lirateke eta agian 5 cm-ko batekin oso ondo funtzionatuko dugu, azken finean bere kontentzio lana beteko dulako eta txikixagoak izanik errazago ikusiko dugulako barruan daukan guztia. Materiala kontutan hartu beharreko beste puntu bat da. Zergatik? Bereziki nun erabiliko dugunaren arabera. Azken finean, kaxak etxeko edozein lekutan erabili daitezkelako antolaketa baten ondoren ordena errazago mantentzeko. Beraz, demagun hotzgailuan kaxak erabiliko ditugula. Horretarako, bai hotzgailurako edo demagun hezetasun handiagoa egon daitekeen beste espazio batetarako komuna, adibidez, plastikozkoak edo plastiko itxurako kaxak erabiliko ditugu. Baita ere, zikin gehiago sortu daitekeen espazioetan, azken finean plastiko edo antzeko materiala daukaten kaxak errezagoak izango direlako garbitzeko, eta berriz material naturalagoak garbitzea gehiago kostatuko zaigulako. Eta bestetikan, kontutan eduki beharreko urrengo puntua, ematen ez badu ere eta hemen ez dut bat ere ekarri, baina nik ikusten dut guztiak ezagutzen ditugula, tapadun kaxak dira. Hau da, taparekin edo tapa gabe. Tapadun kaxak ohikoan biltegietan denboraldiz kanpoko aldaketetan esan genezake ohikoan erabiltzen ez ditugun gauzekin erabiliko ditugu. Nolabait gutxi erabiltzen dira, hautsa hartzen joaten dira eta tapa jarriko ez bagenien barrukaldean dagoen guztia hautsaz beteko litzatekelako. Taparik gabekoak berriz, egunerokoan erabiltzen ditugun materialentzako izango lirateke. Adibidez, kaxoien barrukaldean antolaketa ezberdina egiteko eta esan bezala kontentzio lana betetzeko, hozgailu batean gauza ezberdinak ere antolatzeko, komuneko gauzentzako, bulego materialerentzako eta bar luze bat. Nik olakoak barruko arropa txikiarentzako erabiltzen ditut, adibidez kuleroak edota galtzerdi txikiak ere. Zergatik txikitsuak izaten direlako eta guztia ikusiko litzatekelako. Hau beharrean,
hemengo hau ere erabili dezakegu, plastikozkoa da, baina lehen esaten dizuen bezala. Kasu honetan barruko erroparentzako berdin zait, bata ala bestea erabiltzea. Baina hau adibidez, damagun frigorifikoan sartuko bagenu, garbitzea gehiago kostatuko litzaiguke, edo bulego materialarekin ere hau erabiliko bagenu eta tintarekin zikinduko balitz, hau beti errezagoa izango da garbitzea hau beharrean. Agian gure bikoteak galtzontziloak handiagoak ditu, eta hemen ez dira sartzen, ze kontua egokitzea da. Beraz, hemengo hau ere edukiko genuke, pixkatxu bat handiagoa dena, konturatzen zerate sakonere aldetikan ere txikitsua dela, azken finean galtzontziloak hemen geratuko liratekelako, eta ez dugu behar sakonera handiagoa daukan kaxarikan. Eta aurrez esan bezala, kasu honetan material honetakoa da, baina plastikozkoa ere izan liteke. Baina agian ere kasuan bezala, galtzerdi guztiak beltzak ditutela eta pinkiak edo erabiltzen ditutela, baina gerora beste txikitsu batzuk ere badauzkat. Eta hortarako neri hau asko gustatzen zait, galtzerdi guztiak hementxe jartzen ditutelako eta pinkiak askoz txikiagoak geratzen diren horiek berriz hemen goikaldean. Beraz ikusten dezuen bezala, barruko erroparentzako ere aukera ezberdina daude. Gako bat edo gomendio bat emango dizuet. Alda neurrian kaixa guztiak izan daitezela etxe berekoak. Hau da, guztiak marroiak izan daitezela edo guztiak material berdinekoak edo antzekoak. Izugarri nabarmentzen da kaixoi bat ireki edo armairu bat ireki eta kaixa guztiak berdinak direnean. Eta berdina izango litzateke komuneko armairuan, uzkailuan edo danadalakoan. Baina azpimarratu, beharren arabera aukeratuko ditugu beti kaxak. Hau da, daukagun sakoneraren araberan, altueraren araberan eta barruan sartuko ditugun gauzen arabera. Batzuetan esaten didate, Maitane, baina demagun, horrelako kaxa batean ezin ditut galtzerdiak sartu? Ea, sartu daitezke. Pentsa dezagun, kajoia daukagun kajoia honek baino sakonera handiagoa daukela, ondorioz hau kaxoian sartzen dut eta ireki eta iztea erreza dela. Baina, konturatzen balen bagera, hementxe, galtzerdia sartzen ditugunean, goikalde guztia soberan geratuko litzaiguke. Eta, azkenean goikalde guztia soberan geratze balen bada, goitik guzterako orduan ere ez da hain erreza izaten. Horrexegatik, hau adibidez, kamisetak tolestaketa vertikalarekin antolatzeko erabilgarri izango litzateke edota bestelako kirol materiala gordetzeko. Hemen ekarri dizuedan beste hau ere nire kutxunetako bat da, egia da hau handi xamarra ekarri detela, baina horrela ez dago aitzakiarik, ez dut kaxarik aurkitzen, hau tamaina ezberdinetan aurkitu daiteke gaur egun edozein lekutan, plastikozkoa da eta oso eroso etortzen zaigu, gainera ikusten zuen bezala hemen asatxo moduko batzu dauzkate eta garbitzeko errazak dira, ozkailuko gauza handiak antolatzeko, baitari izango litzateke umen jolasak antolatzeko, gauza ugaritarako. Baina ikusten dezuen bezala daukan kapazitateagatikan ja voluminosoentzako izango litzateke erabilgarri. Eta zenbaitzutan ere esaten didate Maitane, eta erantako kaxa hauek askotan umen gauzetarako eta erabilgarri izan daitezke? Bai, hauek gainera ikusten dut umei asko gustatzen zaiela, ez dakit badakizuen, baina umentzako jolas zoragarri ona da bolketea egitea. Hau da, bertan dauden gauza guztiak lurrera bota eta berriz ere bere lekura gordetzea. Beraz, gauza voluminosoetarako eta hondietarako hauek oso erabilgarri izango lirateke. Baina batzuetan ere galdetzen didate, eta azkeneko kaxa horretan arropa antolatzea interesgarri iruditzen zaizu? Ez, ez zait bat ere interesgarri iruditzen. Azken finean horrelako kaxa handi batean arropa antolatuko banu, non geratuko litzateke arropa guztia? Bekaldean geratuko litzateke guztia edo bata bestearen gainean. Nola asmatu eta nola erabaki, nola ikusi zer daukagun bertan bata bestearen gainean baldin badago. Beraz, bukatzeko azpimarratzen dugu kaxak erosterako orduan kontutan eduki beharrekoak, neurria, hau da, non jarriko ditugun espazioa optimizatzeko, zein materialekin beti ere errazagoa izango delako kasu batean edo bestean, eta zein izango den zehazki kaxa horiek egingo duten erabilera. Eta beste puntutxu bat, funtzionalitatearen gatikan ez hainbeste, baina bai estetikoan gatikan, azpimarratu. Beti saiatuko gera, kaxa guztiak antzekoak izatea, etxe berdinekoak izatea, kolorean, materialean edo danadalakoan. Eta ez dago aitzakiarik, gaur egun era guztietako kaxak bai daude merkatuan eta errez izaten da hauek aurkitzea. Beno txukuntzaileak, gaurko saioa lagungarri eta interesgarri izango zaizuelakoan agurtzen naiz. Txukuntzani buruz, niri buruz edo antolaketari buruz gehiago jakin nahi badezue, saretan eta webgunea aurkituko nauzue txukuntzen bezala. Eta joan aurretik, txukuntzenen lema eta niri asko gustatzen zaiteen esaldia, txukun bizi, ondo bizi eta lasai bizi. Aio, urren arte!